Baina, agotxo horrekin... Bueno, ez begiratu horrela, Ni alegintzen ari naiz. Eta Dani? Zer iruditzen zaizu? Dani deitzen bazaitut. Ze uste duzu, erreza dela niretzat, Hiru urtez desagertu zara, eta orain hau. Besterik gabe agertzen zara etxean, eta zer nahi duzunik egitea. Eta gainera orain ez da momenturik onena. Bueno, berdin dio. Nik zedakit. Egingo dugu aurrera. Beti egin dugu. Eta orain behintzat bada. Elkarrekin gaude. Nora zoaz? Lagun batera ikustera noa. Bai, noski. Barkatu. Sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan eskuak poltsikoetan eta zure zaporea, zaporea, zaporea. Bueno, 3 egun besterik ez dira falta, eta ni, bai, ja bastante urdurinago. Baina, bueno, zuek ere adibili, Zeia sarrerak agortzear daude. Eta, bueno, sin más, esatea honenak zaretela, eskerrik asko benetan inoiz ez abandonatzeagatik, eta, bueno, ja, ostiralean ikusiko dugu elkar, azkenean. Eta zer gertatuko da ostiralean? Daniela? Daniel. Daniel. Enekin hain ondo abesten zenuenik. Bueno, ostiralean emango dut nire lehen kontzertua. Ez dakitzelan gertatu den, baina gertatu da. Joe ba, zorionak. Eskerrik asko. Oso goiz etorri zara, ezta? Ez duzu kafetegira joan nahi, edo... Bai. Bale. Ostra. Lehenko hau bera daukazu. Eta zergatik eduko bernuen beste bat? Bueno, ikusi duzunez, hemen oraindik dena dago bere lekuan. Pentsa zuere itzuli zarela. Uste dut hau ezela izan nire lekua inoiz. Normala. Hobe Londresen geratu bazina. Bertan 1000 aukera dituzu. Gainera. Hemen baino beto edonon. Joder. Hau ez da nire lekua. Baina hau da nire lekua. Zer? Hau dela nire lekua. Ongi etorri. Ongi etorri, Asperduraren lurraldera. Eta hanka egin dezagun hemendik lehen bailen. Bega, hala!
Guazen. Ondo zaude? Badakit hor zaudela, sartzen ikusi zaitut. Zerbait egin dizute edo toki hau izan da. Sartu eta berela konturatzen zara zera torkigun gainera 4 urtez. Baina lasai, topatuko dugu haganka egiteko moduren bat. Seguro. Ondo zaude? Erraza da zure txatori esatea. Baina hau ez da nire lekua. Ihes egiten ikusi zaitut. Hau ez da nire txat. Hemen ere ez duten kajatuko. Bueno, lasai. Irakasleen lautxa paspergarri aguantatu eta berehala izango gara libre. Zetx. Ni ipar naiz. Eta zu? Ezetx, joder, ezetx. Dena mierda bat da. Puta, mierda handi bat. Nik ez dut hemen egon nahi. Hau ez da nire lekua. Ez da nire lekua. Hau zuentzako da. Zu pesalako pijoentzat. Eta zu zein zara ba, kamarada. Ni ez nahi inor. Ulertzen puto inor ez. Gure amak alde egin du etxetik. Egun batetik bestera, pum, hanka, joder. Eta orain, aita eta biok gaude bakarrik. Eta aitak ez dauka sentimon askagarri bat ere ulertzen. Eta ni hemen, pijoz inguratuta, ez daukagun dirua gastatzen, ulertzen. Bueno, lasai seguru dena konponduko dela. Eta bestela, pijoen kuadria bat egingo dugu, eta bankuak lapurtzera joango gara. Ez duzu ezer ulertzen. Zuentzako dena da erraza. Zuen dirua, zuen arropak, zuen makillajeak, zuen irribarreak, zuen heterosexualitatea. Zetx, joder, zetx, kendu dut gehiago. Gaur egin duen bilkuran hartutako erabakia izan da. Hortaz, datorren bilera arte atzeratu du munduko osasun erakundeak pandemiaren amaiera iragartzeko erabakia. Bitartean, txertoen patenteak askatzeko hartu dituzten erabakiak ezkutatzeko ahalegin handiagoa eskatu die estatukideei. Munduko osasun erakundearentzat funtsezkoa da urrats hori. Txertoa herrialde pobreagoetara heldu daitezen. Bestalde gurean kaleratzen sokan Geute zazpitardia jaso ditzagun honen beste seguneko albiste nagusiak izen. Josu. Nire, begira bakit ez dela zure errua, baina... Lasai, ulertu dut agindutakoa bete baino ez dut ditzen nik. Eta ez pentsa, baina neuretzat be ez da erraza. Gaur esan doztie zuzendare izaten segiko dala, baina igual hiritik kanpoko beste bulego batean. Azorionak? Ikusten da bai, asko postuten zarela.
Ere nik kalera noa, Kalera, ulertzen duzu? Nire joango nintzateke pospozik beste edozein bulego garbitzera, baina ez, kalera noa, kalera. Bueno, topauko guzeu zer. Zuentzat dana da erraza. Zer? Ez arrez. Kontatazu Danielari. Daniel. Zer? Orain Daniel dela. Ez. Bueno, bihar kontatuko diot, Orain oso nekatuta nago. Bihar hitz egingo dugu, Leire? Bai, Gabon. Eta atzeden hartu. Bai.